Bueno, egunon eta ongi etorri Etel Telebistara, saio barri honetara. Bizikletako portabidoien diseinu barriaren proiektua jarraitzen dugu berbetan, eta gaurko saio honetan pare bat irakasle dekogu gugaz. Nire onduan dagoena, Durangoko Maristak ikastetxeko diseinu fabrikazio mekanikoko goi mailako zikloa den irakaslea dekogu nagore. Eta bere onduen, Ander Badiola, Politeknika Txoriarri ikastetxeko automatizazioako irakaslea, egunon baitere. Egunon bai. Bueno, Etelek eta Kirolife enpresako Igor González de Galdanoren Machine in Big Cycling izeneko txapelketan parte hartzeko aukera planteatu dutunien ikasturtie hasita zegoen. Zelan kudeatu zen zuen ikastetxetan egoera hori, nagore, adibidez? Bueno, gure kasuan, lehenko eta ben, departamentoko txokoen batxar bat plantatu genuen, izan zen sorpresa bat, guk erronka mapa genukan da planifikatua, erronka bat marruen geunden. Baina, ikusi genuen, izan zela gauza berri bat, eta gu plantatu genuen departamento osoko erronka bat, ez bakarrik goi mailako diseinuko ikaslentzako. Orduen erronka moduan hartu genuen departamento osoko, mekanikako departamento osorako, eta hartu genuen, erabaki genuen 3 eguneko erronka izango zela, goizeko 8 uretara hartuta, 3 egunetan, hasiera eta amaiera emoteko, eta nestatu genituen 2 maila desberdineko ikasleak. Eta Politeknika Txoriarrin, gitxe gora bera... Adibidez, guk oso antzera dugu. Egia esan guk departamentotik, mekanikako departamentotik plantea gendun erronka. Eta bai egia esan, egon gila beste erronka batzutan sartuta. Baina, planteamentoa izan zen pizkat, astebete osorik hartu erronketatik kanpo erronka ulantzeko. Orduan etxen gendun erronka landu, eta batzutan bai etxen gendula ordu batzuk bakarrik landu bizikletana eta gero jarraitu beste erronkekin, baina orokorrean aste oso batean egon ginen erronkarekin, bizikleta erronkarekin. Ander, eta ikasleek eta zelan hartu den proiektua? Batezko proiektua? Guk azkenean egiten duguna da, erronketatik kanpo irtetzeko, azken finean, bai ikasleri azaldu milak ondo, ze importantzi dauken beste erronka batzuk jorratzea, bai, ezta? Orduan, guk planta gendu nolan, eta printzipioz, betiko modura, batzuk hartzen da ondo, beste batzuk, baina orokorrean nahiko ondo hartu ben, erronka. Eta, Maristak ikastetxen eta gela barruko dinamika eta eguneroko dinamika hori zelakoa zen? Gure kasuen planifikatu genuen erronka hau, justo maila 2 amaitu zuten bere erronkan, orduen hartu genuen hori arnaz moduko egun horrek, eta, egin genituen ikasleen jarrera izan zen espero genuen baino bea, zen astatu genituen 2 ikasle goi mailakoak, 2 ikasle erdi mailako taldeetan, ezta? Orduen egin genuen, 11 pasuen planifikatutako erronkan, goizeko 8etan taldeak sortu, zelan erronkan zelan ikusten dabien, parametroak, eta hola 3 egunetan finkaten eta deskargo batzuk eginez, eta 3 egunetan emaitzak lortu genituen. Datorren ikasturtien 2. edizioko martxan jartzeko asmoe dago. Prest? Bai, printzipioz bai. Guke planta behar dugun gauza bakarra da ze mailatan jorratuko dugu, edo 2. mailan edo 2. mailan. Orokorrean hobetu izaten da 2. mailan, batez be diseinuko atalean eta, baina bai. Gu beti gauz prest honek erronka txikiak eta etxeko. Maristak ikastetxean, hori? Bai, prest. Importantea da, jakitea, nik uste dut eskola guztitzako noiz izango den, ez?
Zeia ontxe gabiz planifiketan, eta, bueno, jakin da gutxi gorara noiz izango dan. Emaitzak onak izan diez, guk oso positibo eta hartu doguz, benetan ikasleen arteko interazioa izan da zoragarria, eta, bueno, pres. Bueno, lanbide heziketa helburua beti bermatuz noski, baina beti holan egoera desberdinetara egokitzeko dekon gaitasuna goraipatzen da edo txalotzen da, ez? Baina beti gaitasun horren atzetik irakaslegoaren egundoko lana egoten da. Eta batutan irakasleen inplikazioa lortzea ez da erreza. Zelan lortzen da irakasleen inplikazioa olako proiektu berritzaileetan? Guk adibidez Txorierrin eitzen dugu asko, erronkak eta eitzen dugu bai intermodularrak, orduan ziklo arteko erronkape bai, orduan horretan zentzutan departamentua dauz nahiko bateratuta. Orduan inplikazio hori nik uste dut errezau dela, bai lortzeko, puntu horretan lortzeko errezau izaten dela, inplikazio horregaz. Bai, gure kasuan Marizetan nik uste dut handerrek esan dago, ez? Irakasleen taldeen inplikazioa, giroa eta erronkar hori hartzea talde moduen hori da errezeta, ez? Eta gero beste aldetik eskolak gutaz konfiantza ipintzen badau, ez? Gu flexibilidadea deko hori mosteko 3 egun eta jakinda helburuak zeintzuk izango diez eta, ez? Guk autogestionatzen gara, orduen baina, bueno, taldea importante da, gure departamentua, ez? Giroa, nik uste dut hori dela, ez? Giroa, irakasleen giroa badau, bueno, hori, ez? Bueno, eskerrik asko bikote, eta etelen aintzatezpena benetazkoe gure dugu zuei bialtzea egin duzuen lanagatik. Eta entzule guztizei eskerrik asko erregotarren, etel telebista jarraitzearren, eta ondo izan.